Saridunak, Begia egunkariko kirol saila eta interneteko edizioko arduradunak. Berriako kirol saileko kazetariei eta interneteko edizioko arduradunei eman diete Ricardo Arregi kazetari eta sari nagusia bere 25. Edizioan. Iazko Londreseko Olimpiar Jokoetan eginiko lanaren aitortza moduan eman zieten saria. Webgune landutik aratago, egunero ordueteko telebista saioa emititu genuen interneten. Eta handi pasa ziren gainera Londresen parte hartu zuten euskal kirolari asko. Urtero moduan, jende ugari bildu zen larun batean Andoaingo Bastero Kulturgunean Ricardo Arregi kazetari eta sarien banaketa ekitaldian. Bertan izan ziren, besteak beste, Ana Karrere Andoaingo alkatea, Kristina Uriarte Eusko Jaurlaritzako hezkuntza, kultura eta hezkuntza politikarako sailburua eta Patxi Bastarrika hezkuntza politikarako sailburuordea. Berriari eta Euskal Herria Erratiari eman zizkieten Ricardo Arregi sariaren ohorezko aipamenak. 10 urte bete ditu aurten Berriak eta 25 Euskal Herria Erratiak. Euskararen normalizazioan egiten duten lanak goraipatu zuen epaimaiak. Bestalde, informatzeko eginkizunarekin azaldutako konpromisoa dela eta Lander Arbelaitz argi aldizkariko kazetariari ere aipamen berezia egin zioten, Donostiako askegunean ertzaintzarekin izandako pasartearen arira. 2012ko urritik 2013ko apirilera bitartean Berrian argitaratutako literatur kritikengatik saritu zuten Ales Gurrutxaga kazetari berria sailean eta Ainara Argoitiari eman zioten Ricardo Arregi sari berezia Barren aldizkarian eginiko lanarengatik. Zorionak, Ainara.